Nosa da, eta gero... Nire aitan, anai zaharrena. Patxi, Francisco orduan, Patxi Andonegi Eizagirre. Ofizio zan Mikeletia. Mikelete, era Mikelete. Bai, hasi zan labe garaietan, Alto Sorno. Bai. Hori zuko beto dakizu. Zuk hori aztertu zen nun da, nik ez. Eta susmoa dakau, ANB-eko sortzaileetako bat izan zela. Eta liburu baten ikusi noan, Portugaleteko herrikoan, Luesoko gartzenan zegoela, eta han ipintzen Patxi Andonegi, eta hori osaba zan, da gero, geratu nintzen joateko, eta handik eta gero itxigin zuten. Zeinek intzizuen ere, garzonek intzizuen herriko guztiak. Itxigin zuten, eta pista galdu nuen. Nun jaiotako azan, bera? Mutrikun. Ui, ez dizut zango, fetxa. Baina, Aitxa baino bastante zara, aitxa zan gaztena, hori zaharrena. Eta irabaten zion, 25 urte, 25 urte edo, diferentzia. Tartean egon ziren beste... Lauan, nahi edo, bai. Intzien. Eta honi ze pasatu zitzaion bagerra sasoien edo? Gero Mikelete zeo juntzan, Mikelet? Ez. Bai, gero sartu zen Mikelete. Sartu zen Mikelete, Azio Nazionalista Baskaku bat hori, eta gero, Amona nola zegoen Huel eta historio horretan, eta Gorrixak, PNV, ANV historio horretan, eta orduan, komentzizu zuten bide horretik apartatzeko eta Mikelete edo sartzeko. Ze gaina, aurdun utzi zuen bere emaztea, eta umea... Eta egon zen Mikelete etxegarateko... Altsasuko bidien. Bai. Eta iritsi zen gerra, eta joan behar izan zuen frentera. Eta nik atxai entzun data beti teniente graduazio zeukala. Eta teniente graduazio zeukala, eta pistolarekin ikusten zuela, eta gero egindala urte terdi edo eginda Mikeleten historia bat edo Donostiako, Gipuzkoako foru alduniek egin du, eta ez da agertzen. Bakarrik izena. Izena bakarrik. Izena bakarrik agertzen. Txokanti izan da hori? Abizenik ere ez. Ja, izena bai, amizena eta bizena. Abizena bai? Ia. Eta Altsasuko bere biloa, gure lehengusua, lehengusu txikisa, ibili da horren atzetik, elkarrizketatu zen liburu egiten zegoenarekin eta hori, eta informazioa hainbat eman dio, baina agertzen da bakarrikan izena, ez da agertzen ze graduazio, eta Ez, Zigor politiko esango zen. Eta gerran ze pasatu zitzaion? Gerran harrapatu egizuten. Bilboko hartualdian, fascista sartu ziren hori de hierro, zein hori, atxilotu egin zuten, eraman zuten Duesora. Egontzen den Kondenak. Bai, da zeuzkan, ez dakit, diru etxai zigor edo zeuzkan, eta gero, Wells eta familia horren bidez eta hori, atera zen, ekarri zuten Martutenera. Eta Martutenen egon zen, ez dut gogoratzen hori, baina 43 arte edo lau edo, ez dakit. Bai. Kartzelan egozan. Bai. Eta entzundaba joaten zela behar tamarekin, hastian beño, Martutena bizita eta janari ematera hori, eta eta emaztea zeukan, hor etxegaratzen, eta gerra joan zenean zeukan, Bimuti. Jose, Juan Jose, Eta Lontxo, eta uste Anamari txikia zeiru zen alaba zeukan frentera joan zenean. Eta geratu zen, eta nire aita joaten zen, denbora pasatzea zer ama zegoen, Huel ez tarrakin eta hori inude moduan eta hori, eta joaten zen laguntzera, eta bizitza egitera. Eta orduan zeukan aitak 12 urte. Horri, 12 urte belarratzen, horri batean. Osea, zure aitek 12 urterekin, bere lobak... Aita, zaintzen zituen, eta bere anaia zegoen frentean. Osea, 12 eta 25 urte edo diferentzia zeukan, 22, 25 urte edo, bai. Eta gero, atera zuten kartzelatik, nik uste dute
influentziagatik eta horregatik atera zuten kartzelatik eta empleatu egon zen denboraldi baten langabezian. Bai. Inok ez zion lanik eman nahi. Korrojo. Korrojo, separatista. Eta gero hasi zen, Banko Gipuzkoano, zer hori interventorio edo, etortzen zen mutrikule etortzen zen, Bai, txiki zen goratzen ikusten nuen, etxe etortzen zen bazkaltze etortzen Etxe zen. bazkaltzen zuen. Baina seguru hitzik ez, Interventore, hori. Eta sekula hitzik ez. Eta hiltzan, gerra ondorengo zaurixekin. Bai? Estomagon zerbait betatu zitzaion eta inoiz oso bakontatu zerbait eta are juntzian, gare txarrazien are juntzian. Baina parzatu txin behar galanki. Bilurra zegoen izugarri. Oindik edo. Bilurra eta... Txatuta... Vamos, egin zutena da... Gara, euskara zegoen utzitzen nahi zen. Beldurrik ez eukitzeko modukoa. Hori da.